Bueno, imaginatzen dut dagoeneko saltzeatzen, trasteatzen aritu zaretela, eta gutxi gora bera badakizuela ikasleak nola ibili beharko duen alde batetik bestera gure ikastaroan. Hemen txadukazue, zerrenda osoa, zerrenda hortan, programazio hortan agertzen zaizkio eginkizunak, eginkizun bakoitzean klikatzen duenean lotura horretara dijoa. Lotura hori, kasu batzutan, gurea izango da, edo gure ikastaro batetan egongo da, eta beste batzutan, kanpoko lotura bat izango da, eta beste batzutan biak nahastuta. Orduan, berez horrexe da. Normalean azkarrago joango da, bai, ez fiatu, baina kasu honetan adibidez, hori da, aberen azterketa adibide bat, PDF batean daukagula, baina SlideShare izeneko programa batetan dago, eta horrean, gu txertatzen dugu lotura. Baina horrek ez esan nahi, urrengoa dek berdin funtzionatuko duenik, agian urrengoan, Maite Goñiren ariketa bat izango da, Euskal Jakintzako ariketa bat, edo izan daiteke guk gure ikastaro batean sortutako galdetegi bat, bai? Orduan, ikasleak klikatzerakoan topatu behar duena, eta bertan edukiko ditu eginkizun hori burutu izateko behar dituen guztiak. Direla audioak, direla bideoak, bai? Kasu honetan, testo bat irakurri eta galdera batzuk erantzun behar ditu, eta horretan ari da, bai? Orduan doixe, feedbacka jasoko ditu automatikoki gehienak, eta beste kasu batzutan guk eman beharko diogu, baina hori gero ikusiko dugu, bai? Kontua da leio asko zabaldu daitezkela, baina normalean ikusten duzutenez leio bat zabaltzen denean, kasu honetan entzungai badaukagu, entzungaia entzun eta galdera batzuk erantzun behar ditu ikasleak, orduan, bukatzen dugunean ariketarekin hoberena da leio hau istea, eta automatikoki berriro itzuliko gara ikastaroaren horri nagusira, bai? Gainera, ikastaroaren horri nagusian, programazioaren zerrenda hortan, agertuko zaigu markatuta, holako marka berde batekin, zer ikusi dugun, kontuz. Horrek ez osan nahi, ikusten duzu zerrenda hor, horrek ez osan nahi egina dugunik, ariketa hori, baizik eta zabaldu egin dugula, bai? Adibidez, kasu honetan. Esaten genizena, hau Euskal Jakintzako ariketa bada, hau ez dago gure zerbitzarietan, ez dago gure ikastaroetan, baizik eta kanpoko lotura bada, bai. Eta programazioan ikaslea horrela arituko da. Batetik bestera, bera konturatu gabe.